Gazte hasi zinen baina Illorretako dantzataldien, ezta? Bai, a ber. Nik umetatik gehiago, Illorretako dantzariek, Illorretan, ez Illorretan bakarrik, Abadiñon berriz izurtzan, gara izen, toki guztietan dantzariek egoten ziren, folklorien barruen, fetxa konkretu batzut dauz, egun horrenak. Dagu, zaparotan, dantzariek, urte eta bien, lehenengo nik ezetu naban, dantzarizen selezio egiten bebai. Zelen dantzariek Illorretakoek, hauso desbardinetatik etorten ziren, zezarrikan etxinik ezen da, abien, haiteaz, osaoaz, ero, estelan egoten zen jente bat erakustabana, eta hola. Da, Santa... Fetxia... Ikien zen selezinue. Txonpolo basar ziren oinan dau, institutu dauen lekuen profesionala. Bai. Han albolagi bat eguen. Eta han ikien zen dantzari ziren selezinue. Dantzarik gurizete abienak etorten ziren ara, eta txistularizlek. Nik ezetu nahan orduen amezoa, lehenengo, txambulitarrak. Eta eurreak urteko banderi emotea banak, zateko kapitana moduen, ikia bien, banangue, binangue, inazo, da gero, selezinua, zu egingo zue, eurten jaizetan. Nik hori ezetutek. Gero, dantzari zegea taldiek egun ziren, orduan nire denporan errotari izan jefia, Juan Bikandi, ordura dune, eta urte baten, 56 o 7, bueno, hor. Euren artien, dantzarizin artien folioi egon zen, jai batzordiek eta dantzarizin artien programan bat egon zen, da esabienik. Da orduan etorri ziren berrizko dantzarizek Illorretara dantza. Da Jose Mari Zarabitiak, dantzariz esana, esan, datorn urtien, neu preparo bioa zaparro batzuk eta ja ingo da bie. Egustu osala, 57-8, guk ingainun dantzan Illorretan. Orduan urtetan gainun, Montoin egon zan udaletxia. Eta handik urtetan gainun... Udaletxe zarra izango. Zarra, horren izeko da. Da, urtetan zan handik, eta joeten zan, udaletxeko jentia alkatik inde, Illorretara. Jentia sartzen zan mesara, hasi ginen mesara sartzen, baina gero itxi gainun, bakotxak, gure da bena. Eta gero, udaletxe eurrien dauela, iten gainun dantzari datza, osura. Horra hasi gainen, 7-8. Ondio zaparro ginen, eta gero, jarraitu ingaino niten,